Petritegi sagardoak aspaldi hasi zuen toki eta kontsumitzaile berriak ezagutzeko bidea. Gaur egun, edonon eta edonoiz dastatu dezakegu sagardoa. Petritegi sagardoaren bereizgarri dira naturaltasuna eta prozesu tradizionalen erabilera. Sagardo honen kalitatearen arrazoia lehen gaian dago, sagarra. Petritegin, sagastian bertan ekiten zaio kalitatea zaintzeari. Erabilitako sagar kopuru handi bat bertako sagarra izateak zaintzalanak asko errazten ditu. Enologo, nekazaritza ingeniari eta kalitatea arduradunez osatutako taldeak sagastian bertan zehazten du sagarra biltzeko unerik egokiena. Horretarako, bi aldagai neurtzen dituzte, azukrea eta almidoia. Hoien arabera ondorioztatuko dute sagararen heldutasun maila. Ezinbestekoa da bilketa noiz egingo den ongi erabakitzea. Sagarraren bilketa modu tradizionalean egiten dute Petritegin. Lurrean dauden sagar guztiak banaka biltzen dira lehenik eta ondoren sailkapena egiten da. Petritegira mota askotako sagarrak heltzen dira, garratzak, mikatzak eta gozoak. Hoiek denak behar dira nahasketa eginda, muztio orekatua lortuko bada. Sagardoa egiteko prozesua kontrolatzeko, jasotako sagarrak kontsumitzailearengana iritsi arte egin duen bidearen trazabilitatea neurtzen da. Sagarraren garbiketa fasea oso garrantzitsua da substantzia kaltegarriak erabat kendu eta irakin garbiagoa bermatzeko. Ezinbesteko urratsa da kalitatezko sagardoa ekoizteko. Sagarra ongi garbitu ondoren, itxura txarrekoak eta ustelak aparte jarri behar dira. Aurreneko fasea gainditzen duten sagarrak muztioa ateratzeko prest daude. Lehenik eta behin, matxaka izeneko tresnan sagarrak txikitu egiten dira. Ondoren, prentsa bete denean, estutu egiten da muztioa atera dadin. Petritegi sagardotegian berrikuntza teknologikoak badu bere lekua. Honen erakusgarri da erabat automatizatua dagoen haizebidezko prentsa. Zukurik ateratzen ez dela antzematean, makinak bira egiten du sagarra estututa lortu den patxa astinduz. Modu honetan, muztioa ateratzen jarrai dezake. Bestalde, badira ohizko $2 oraindik Petritegin. $2 hauetan, eskulana beharrezkoa da txikitutako patxa erdigunera mugitu eta zabaltzeko. $2 edo prentsa hauetan ahalik eta sagar muztio kopuru handiena lortu behar da, fruituaren 162 inguru. Hiru prentsatan sortu den patxa birziklatu egiten da, esaterako abereen janari bilakatuz. Halere, patxaren erabilera berriak ikertzen ari dira, adibidez elikagaien arloan. Muztioz betetako tiniak dekantazio biltegietan gordetzen dira eta hotzkolpea ematen zaie temperatura jaitsiarazita. Horrela, iragazitako sagar zatiak bereizi eta beko aldean pilatzen dira. Muztio garbia hartzidura biltegi batzuetara ponpatzen da. Bertan hartuko du atxeden muztioaren azukrea alkohol bihurtzen zaion arte.
Horretarako hilabete inguru behar da. Tarte horretan, petritegiko teknikaria muztioaren kalitatea kontrolatzea arduratzen da. Laborategian hainbat aldagai neurtuko ditu muztioaren nahasketa orekatua lortu asmoz. Horixe da petritegiko sagardoaren sekretuetako bat. Sagardoa nahastu ondoren kupeltegira eramaten da. Sagardoa kupeleratu aurretik eta hustu ondoren kupela garbitzea nahitaezkoa da. Nahasketa gauzatu baino lehen, petritegiko taldea berriro biltzen da. Kalitate kontroleko emaitzei eta bestelako laginei begiratuta, nahasketa egokiaren osaera erabakitzen dute. Kupeltegian itxarongo du muztioak heldu arte. Aurreneko egunetan, muztioaren irakinaldiaren jarraipena egiten da. Kalitateari buruzko ardura azken unera arte bermatzen da. Laborategian, kupeltegien eta kupelen temperatura aztertzen da. Unean uneko temperatura zaintzen da, eta beharraren arabera, ura igotzea edota jaistea erabakitzen da. Hartzidura prozesua kontrolpean izateko ezinbestekoa da hau. Azkenik, 10 egunean behin dastatuko dute sagardoa nolako bilakaera duen ikusteko. Fase honetan, urteko sagardoaren kalitatea eta berezitasunak aurre ikusi daitezke. Botilaratzea denborari galdu gabe egin behar da, sagardoak irakinean lortutako txinpartak galez ditzan. Azukrea alkohol bihurtzean sortzen da CO2 karbonikoa, eta beronen konserbazioa garrantzitsua da sagardo fresko eta bizia lortuko bada. Sagarrondoko sagarretik botilako sagardora bitartean, petritegi sagardotegiak prozesu naturala erabiltzen du. Horrela bakarrik lortu daitekeelako edozein ospakizun eta jardueretan lagunduko gaituen kalitatezko edari bikaina.